Proiektu hau sortzen da Arizmendi ikastolako lanbide heziketako mikroinformatikako zikluan ordenagailu zaharkituak genitxulako irtera emateko behar eta nahiakin, eta mundukideren bitxartez Brasileko eskola ibiltari itinerante batera bialdu izan ditugu. Brasilgo errealitatea eta Euskadiko errealitatea ez dira berdinak. Eta hango baliabideak eskola batekoak, alegia, ez dira guk daukagun bezalakoa. Orduan, euren bizita izan genuen, ikusi zuten ikastola, ikusi zuten zer daukagun esparru guztietan, etapa guztietan, eta saiatu gara hori konpontzen edo laguntzen hemendik ikastolatik ordenagailu multzo bat irten zalako Brasilerako bidean. Ordenagailu hauek ikasliek prestatu dituzte, eurak teknikoki osotasunean garatutako proiektu bat izen da. 15 ordenagailu prestatu genitzun, fanzan urtien Brasilera bialtzeko, eta hortik 9 heldu die Brasilera, mundukideko kooperantiek ere eruen dituzte, eta espero daigun hurrengo hilabetietan falta dienak bebai heltzia. Elkartruke hori beti bideratzen da mundukide eta MST, Movimiento Sin Tierra Brasilgoa. Eta gauzak gauzatzeko momentuan, gu Arizmendi ikastola, Camino El Saber eskolarekin, 0-14 urtetako eskola bat da, itinerante bat, eta eurekin harreman zuzena daukagu. Proiektu honek Arizmendi ikastolako balore eta misioakin bat itzen dau, gure nahia gizartearen eraldaketan gure hasitzua jartzea da, eta proiektu honekin konpromiso horretan berresten gare. Geikop mundukideren barruan zati bat da, eta helburu nagusia da eraldaketa soziala. Eta horretarako lau kooperatiba parte hartzen dugu, da Maier, Ederlan, Koprezi eta Arizmendi ikastola. Aurten proiektu horrekin jarraitzen dugu, beste 15 bat ordenagailu prestatzen da ikasliak, eta Brasilera bidean jarriko ditugu bai. Em nome do dispositivo da escola, agradecer pelos computadores. Então recebemos 9 computadores, então que está sendo muito bem utilizado. Ainda estamos aprendendo um pouco a lidar com ele, porque a configuração de formatação é um pouco diferente. Alguns, inclusive, a gente já conseguiu instalar a internet via Wi-Fi, outros ainda não, estamos utilizando o cabo, mas com certeza está sendo de muita valia aqui para a nossa escola. Mas muito obrigado.